Hala dio aspaldiko kantu batek. San Sebastián tiene cosas que no tiene el mundo entero. Eta hiru gauza aipatzen ditu, bai. Igeldo, Hondartza eta Alde Zaharra. Nire herriaren kasuan, hiru gauza aipatuko banituzke. Zarautzai buruz, adibidez, Hondartza ere bai, Malekoia, Euskal Jaiak eta triatloia bai. Ondo entzun dezue, triatloia gaina etzi da eta gonbidatua bertan ibiliko da. Kaixo lagunak eguerdion eta Jogin Lizaga ongi etorri gazte. Zer moduz? Ondo, zukaldatzeko prest etorri alaiz. Ja txitxaren martxan eukiko dituk, ezta? Bai, egia esan bai. Bieguntxo, ja... Baina, bueno, ondo entrenatuta, erraz jungo baiz. Bueno, ik zautzeko hiru gauza aipatuko baituan hola gustoko askakena ze hiru gauza aipatuko dituan. Zarauz. Bai, zautzei buruz, gure herriei buruz, bere zauztarrata. Hondartza. Bai. Hondartzakin gatzea. Hondartzakin gatzea ez. Taketaiko biztakin. Taketaiko biztakin, bale. Triatloia ere bai, ez da? Iretzako zerbait oso berezilaek, ez da? Triatloia zarautzen digaun altxor bat. Altxor batek, dudik gabe. Gaina herria nola jartzeken, puri-purilla, mundu guztila buru belarri. Bai, nola bizitzeken zarauzko triatloia zarautzen... Eta geho, gaina sekao jende heldua hor korrika, jende esain heldua, eta geho jende gaztia gaina hor egurrian zabiltzaztenak, ez da? Geho eta geho. Azken urtetan gazte asko haiek sartzen, eta hori gauza eharrak. Eta iriz tokatzen zait, Danian hor, ez da? Danian sartuta hor, ez da? Guri urtean zehar tokatzeizkiuk lan batzuk itea, batzuk gauzatu bestatuk, eta triatloian aurreko egunean bai, triatloian egunean bertan bai, parte hartu berdiaunak, jarri berdia norbait gure partez laguntzeko egunean bertan. Vale, ose iritokatzen zeiken egiteko norbaitik inbiardik. Bai, eta nire kasuan nire aita ama, izebare bai. Danak moitzen Danak hortxe moitzen. Esalde zuet, herrian kaskora gartzen duet, baina gauza honeako. Eta zukalden zemuz moldatzei, jan herriek eta prestatzeitukik bai, ose? Bueno, egia esan da, etxian asko naguntzen. Bakarrik gatu ezke orduan igual arazua, baina, bueno. Noizean behin gutotzeak. Vale, ba ikutsikoak. Eze eharra ingo jau, entxalada pastana, osagarri mordo batekin, kurruskari berezi bat, eta alinuare bai oso berezia. Eta aldi berian, ba horri biliko gea. Korrika, igeri, eta bizikletan bai. Adi laguna, saio eharra torreta. Bueno, lagunak, eta Jokin, garatuko izuet pausuz pausu, pasta entxala dabiteko garaian nundik noa biliko gehan. Ikusten zuen bezala, hemen pasta askau, kolore desberdinetakoak, hori egosi, eta listo. Beste alde batetik ebai, oliasko bularra zekau hemen, ebai egosi ingo jau, eta gero, puxketak ateako iskibola, desila txatu esatekena hola, tiritek atea, eta entxala gaituko jau. Arrautzare bai egosita gaituko jau bertara, eta gero hemen gainuntzeko bai tipulina, piperra, tomate, olibak eta lusokerra, ingo dionak puxketeta moztu, eta bertara gaitu, pastara. Eta gero, bakizue pasta, entxalada pasta bat, normalen, maionesa batekin, edo salxarrosa batekin, edo alinean dugu gatza olilua eta nospinakin, baina gaur ingo dugu hori alinua berezia ingo jau. Ziatikan, ingo jau ziazerbak, aguakatia, lima, martorria eta jogurrakin. Honekin ingo deuna da, eskaldau txiki bat eman eta urotzentan sartu. Hola, koloria estigalduko eta ere bai propiedade gehiago mantentzizkik. Hemen ingo jaunaek aguakatia atea eta mami hori zanpatu ingo jau. Botako zio liman birrindura, dekela salana eta zukua ere bai. Horrekin pasta bat prestatuko deu eta gero ingo diuna da martorria gehitu, jogurra gehitu eta aldenan hastu eta hori izangoek
alinua, pasta gehitu, eta dena elkartzeko, eta jateko. Baina baita ere kurruskari batzuk ingoituko. Hemen zezkau kakauetiak, zezkau urdai azpikua, eta ogila. Ogila laukitxotanin, urdai azpikua ere bai, kakauete dauden bezala sartaira gota, pixka tostatu, eta hola, entxaladan kurruskari batzuk topatuko iskiago. Ados? Ba, hau esan da, lanian jarri bergaituk. Ni hasiko nauk hemen alde batetik oliaskua eta arrautzak eta egosten, zemuz moitzen labana eta, Zukalden zemuz moitzen. Bueno, vale, venga, ba, txerriki txarraka. Bueno, hasiai, gauza hau txikitzen, adibidez. Hau, pepinua erdi jakin nahiko izango jau, bale? Erditi moztuzak, txak, eta azalak endu jok, eta barrukoakin laukitxotan nintzak, bale? Ire kontu, hau, osua gehiagi izango, eta horrekin nahiko. Bai, hasi, ekin lanai, eta esan duen bezala, ni bikatilu eta koizkilat, egosteko, bai oiaskua, eta bai arrautzak. Nik uste hemen arrautza sartuko zaizkiula, eta oiaskua bulartxo horire hemen sartuko zaigu. Vale. Bueno, esan duen bezala, larun bata, hemen dibiegun barru, baset horrek, triatoia, sautzeko triatoi berezila, ez da? Eguna ondila. Eguna ondila. Zenbat inditu bia? Iru. Hau lauerna. Aurrenengoa, bigarrengoa, geota hobeto, irurak? Osa, honetan, hobetu inbiardeko, bai, ez da? Lehenengo urtetik bigarrengoa hor saltu baino, baina ja... Joia kosta. Joia kosta, minutuak entzea, bai. Bueno, bai, segunduak entzen, txirreki txarraka, ez da? Bai. Nun kostatzen zai gehiago? Igerian, bizikletan, okorrika? Berez igerian. Igeriadek? Baina gero eta guztu gehiokin, baina bai. Guztu gehiokin ibiltzen. Berez igerian. Vale. Zenbateko distantziadek? Daudek... Getaia Zarautz. Getaia Zarautz, hori, 2, bueno, segun marea. Segun marea. Marea altakin igual 3 kilometro. 3 kilometro. Eta marea bagakin igual... 2 Ez pentsa, lareun bi urteun. Bai, kilometro diba, jaizteko lama. Egila, portuaino jutea, iaia, ez da? Portuan iaia hanka jarteko mugan. Eta irizeko menizaik, marea orduan, goian o beian? Marea beian. Marea beian. Hor zauztarrak asko notatzekenaek, iriste zaten nian urizkinaka, soblatu azenek artizkik eren ondo, Zauztarrak habilidadiak abortan, eta ondo torte zaigu, ez da? Entra horiak gala esan ditxan, lehen urtetik Iga, aprovecha, zauzkua ditukela, eta hartu olatua, porque katalanak eta asko tortu jala, oiek eta... Oiekito. Ondo. Eta, orduan, oidek, illa 3 kilometro, marea goia malin bago, behian pixka gutxio. Gero, hortikan, bizikleta hartzezu, ez da? Bizikletan... Hartu da, miangora. Miangora, 3 bider usteak, ez da? 3 bider, bai. 3 bider. Lehenengoa igo, eta ja, oiki aldea. Bai. Bigarrengoa igo eta jetxi. Bai. Eta San Blaseko subida. Ados. Eta hirugarrengoa de gratis. Igo eta jetxi eta... Igo eta jetxi eta bera. Zenba kilometro dituk? 80 kilometro. Una. Eta gero, gaina korrika inbiar. Geo korrika. Jau, ni horiek bakoitza banakare kostako zitaiten, nahi bat geo bestia, eta korrika 20 kilometro. Maratoi erdila. Katxizla. Nun sufritzeko hor gaiena? Igeri juta izenian geo hankak, o hanketatik... Nik esan, sufritu... Kanbilua ituko kerrena izateituken esateien ez da? Bueno, sufritu gehiena igerian salidan. Vale, hor jende mordua... Jende mordua eta agobioa. Eta gero ja korrika hankak gehiago ematez tienean, ba hor duen sufritzen. Eta, karo, kaina azkenengo probaek eta hor ja lertuta zabete. Hor azte kalambriak eta holakok eta gehienak ja korrika, ez da? Korrika, kalambriak gehiena bizikletatik jetxi eta hor duntxe. Bai, Karo, zeatik, igeri indakuan, oidek, hankak nahiko fresko, azkak, komia artian, ez da? Baina bizikletan ibilitak gero, geistea izkorrika egitea eta hor... Jako hortuta, azkak hankak, ez da? Bai, gainez justu zarautzen aldapa asko da hola, hankak asko sufritzea da, gero korrika azteako gara. Hau, nola moztuko erat? Bale, behizak hau botako jau organikoa, eta hau, egin nahiken bezala kudeatu, baina adibidez, erditik amosteko lera, gero jartzeko horrela, berri erditik da hola iteituk. Adibidez, bale? Bueno, eta orduan, zenbat denbora inbiardek? Azkenengo marka zein izan nuan, zenbat inuan? 4:25. 4:25. Dana. Bai, dana. Katxiz lamarri. Zer urtan hasiko ekau, larun batean? Eguardi aldean azten? Ordubik aldea, bai. Ordubik aldea azten dek, ez da? Neska da mutilak 10 minutuko diferentzia egin. Ordura ordeneko egin, ointxe zegite zaten. Bai. Baina bai. Eta... zenbat denbora nitek adibidez igeri? Egeri ja denborena, 36, 17 minutu. 36 minutu,
Ostia, hori bixi. Baina hori, marea bajakin, eta lehenengo urtean joiztu, marea alta eta gainez itxaso zakarrakin, hor ja 45 bat, hola. Baina, bueno, hor txarra zioken nian danantzako zio txarra, ez da? Horiek. Vale, eta gero biziletan, ja hor ordu batzu pasako dituzue. Biziletan 2 ordu terdi. 2 ordu terdi. Piskat azkartxo igual. Aurten espero azkartxo egitea. Vale. Eta, azkenengoa korrika. Korrika. Gio, venga, beste 20 kilometro korrika. Horre bai, male baian, 3 bueltan bat dituzu gutxinez, ez da? Horre 3 buelta, 7 kilometroko 3 buelta. 3 buelta. Una. Bueno, eta, zein ditu gaurten hor zauztarrak atako zetenak puri-puri jan? Jo, ba, 50 zoze izango dituk, 50 piku bai, Bai. Bueno, hasiera baten 50, hori, bastante apuntatzea ditu baina, gero urtean zehar jendia lezioak eta itzekize jendia atzea gotatzea. Claro. Baina, bai, bastanteko... Hor, ez tekerresa dorsala lortzia, ez da? Beti hor kupua irikitzeie eta zeituan bukatzen dek, ez da? Ba, zegama bezala, baina pixka zea txikiagoan, bai, igual 3.000 bat apuntatu eta 500 zozketan izatea 500 bat, gero 150 gonbidatuak eta itzekize, guztira 750. 750 parte hartzaile ez edo. 100 neska egola, gutxi bera, 100 zoze geixi igual, eta beste dana mutiak. Ona. Gaina hor jendia leku guztitatik etortzek, ez da? Aurten adibidez, Europako bitxapelduna, bai mutia, bai neska, mundu mailan oso jende... Potentia. Adibidez, gero hau basiok ranking bat, edo basiok zerbait honek kontatzeuna bertako? Bai. Osea, dago PTO dala hori ranking bat, eta azkenek urtetan zara hor sartzezan, orduan mundu mailako jende onenak, puntu bila honea etorri izan dira, bai. Eta, irrankin hortan martxan nago? Ezago, oendikan. Zenbat triatlo egin dituk, zautzean nio iritsi baino lehenuo? Ja, temporari hau bukaera izatek, ez da? Justu triatloiak, bi indituk. Bai. Izan ginen Valentzian, Xilxezen, da gero Getaiko trialoia, Alboan. Vale. Eta hacemos bonituan? Ondo, egia esan oso ondo, bai. Impresio honak, orduan. Bai. Hobetu dituan markak, pentsatutako hainuan. Valentzian oindikan izan gabe ginen, baina bai, harrituta oso ondo. Eta hauze hartzen dituk beste horiek, entrenamentuak bezala geho zautzeko antopeoteko? Holaxe. Zeitu, distantzia antzekoa dituk? Motxo dituk, ez da? Valentzian, bai, distantzia antzekoa, baina Getaikoa... Motxagoa, berotu txiki bat, bai. Berotu txiki bat, bale. Hau, pare, bakenduko eskilatu hemen gela jarrit, zeatik aningo jaunadek hemen, eskaldatu zia zerbak, espinakak. Eta, hoi, eskaldatzeko, inberdiunek bertara bota, irekin txiki bat eman, eta ja, atea eta geletan sartu. Bestela geho, koloriare jute, klorofila galdu ite jau, eta vitamina askore bai. Bueno, hoi, bota sakonea, eta, adibidez, berdin eintzak olibekin. Hori, venga, ba, iforte, hau aldu zata, maia altza zan, bai. Venga, barroa. Ingoeken adek, guain, olibak, gutxiko bera, bat hartzek eta 3 puxetetan orditik, eta berta botatzen jutea ize bai. Hoi, beka, arrazoia, perfecto, horrela. Ondo. Bueno, hemen ingoetena nik hau ere bai ja bertara sartu. Irekin, esate izutena, betu irekitzen astea dijoa, sartuko ditut, ostuitea, eta berriro irekiten asteanian, ja tizkilat. Ja kanpoa eta geleta. Askar. Bueno, eta gauza gehienak gola egosi berdianek eta aurreatu ditugunez, hemen hasitu namosten zio, gau nauzi, bagoaz erreportei bat ikustea. Zoro eta ostatura jungo gea, eta ikusiko zu ez zain zuri prestatu dituen. Parrilian hola, eharraikutuakin. Oazen bertara eta guantxe gaude buelta. Eguardian Joseba, Nik Aminiz, Ivnian Gira eta Xoleta Ostatua presentatuko da zuet. Ongi etorri Xoleta Ostatura, behaz irailatik berriz hartu dugu taberna, lau lagunekin, behaz iparaldetik gatoz denak, Enana Etani, Bixanpertarra, Lukas, Askarratekoa eta Leti Blibekoa.
Zendako deitu dugu sorueta, zenta jarauta kalean gira, eta jarauta etortzen da, jarauta da erritiki bat sibiluan, eta gaur egun sorueta detzen da, behaz jarauta kalearen omenez deitu dugu sorueta. Ostatua, iparraldean, bi zentzu badira, da diatetxe eta taberna. Bai, eta horrendako deitu dugu sorueta ostatua. Guk hautatu ditugu produktu onak emaitea soruetan, goi mailako produktuak, iparraldetik etortzen direnak, Nafarroatik etortzen direnak, behaz etortzen den jendea da ongi diatera eta ongi edatera, sasoinako produktua ditugu, dena freskoa da eta hori da importantea guretako. Bi zati badira ostatuan, behan baduzu jantokia, menu batekin, dibidez bazkaltzen alduzie edo afetzen alduzie txuleta, esparaguak, tomateak, eta dena kozinatua da parian. Eta gero gainean baitugu pintxoak, hamburguesak eta kroketak eta ogietartekoak ere bai. Momentukatz kontzertu bat indugu duela hiru hilabete. Etorri da Kubako musika talde bat, biziki ongi zen. Gero hor, isaratzen ari gira, behaz goitatzen dugu pixkat denbora eta irairatik goiti emanen ditugu beste kontzertu batzuk eta pixkat animatzeko ostatua eta momentukotz pixkaneka egiten dugu gauzak. Orain ezagutzen duzi gure historioa, behaz hasiko gira eginen errezeta bat. Hemen gira Albertorekin, gure sukalaria. Haupa! Eta Albertok prestatuko du esparagoak perritxikoekin. Esparagoak surituko ditu, gu, eta gero emanen ditugu uretan. Nahiatani, hasteburuetan etortzen gira zerbitzatzera, zenta importantea da guretako euskaraz aritzea hemengo jendearekin. Gainera jarautakarian gira, behaz nahiko euskalduna da. Eta genuke egin euskaragun bat hemen soruetan, hori da importante da. Sukadaritza piskat tradizionala da, baina hartzen ditugu kilometro zero sagaiak, iparraldetik, adibidez gure urda azpikoa kintukoa da. Eta bergauza edarientzat, arduak hartzen ditugu Nafarroan, Alabesan, Garagardo bezala behitugu aukera hainitz, gustu guztientzat. Hor pres gira, esparagoak eta perritxikoak ongi eginak die. Emanen ditugu orai esparagoak parian eta gero plateran. Eta finitzeko emanen ditugu aioli de perritxiko eta mayonesa de gizante. Gure tatera egina da, behaz Joseba, goitatzen zaituzte gu soreta ostatura, ongi etorri azira nahi duzulaik. Mila esker gain izenei. Agur! Hau pabikotek eta gora zain zuri horiek parrilla. Ze itxura, jamasali, ala gustatzen altzaizkik, Gio txixeite genien usaia, segatek baino, hoi, etzioko idoikan, Egia esan, osasuna emateuna, bageo beste gauzak emerdiare bai. Bezarka da hondi bat, ze itxura, eta hoie bai, daztatzeko gogoak inelditu naizela. Gurian jarraitzeko, hemen indeuna, arrautzakatea, egosita azkau, bularra ere bai, eta jarraituko gauza pikatzen, bale? Venga. Honek, txortena nola kentzeioko nahi? Sekula kendu alde? Hartzekola, barroak atiratzek, eta gero ateitek. Bale? Naiz. Bale, listo. Hola, guain. Betxa, pepitak atatzeko leitziat. Pepitak atea. Txikia, ondia. Hobeto moldatzea izena, hila iztela azterketakak eta minik etzagartu hori garrantzitsuena, bale? Mantxo ibilian. Betxa, tuko bat esango ja. Lola. Normalen, hola ibiltzen magaituk,
honek azala seka kanpuan, eta ez dikain ondo eusten. Orduan, nik ite jatenek errezibiltzeko, normalen, erditi mozteiat, gaina hola, pepita pixka gehiago kentzeituk, eta alde hontatik asko zerrexo mozten. Nabek, tira batzuk ititu eta laukitxotan itek, bale? Venga, oire kontu, eta ego tomatiak ine bai, bale? Laukitxotan ingoek, eta nik ingo jatenak hemen ura jarrian martxan, gatza botako ziot, pasta egozikoit, eta hemen ez iazerbak goztutzen dazkau. Bago, atxerrek etxarreka. Bueno, zauzkot gehiatu ja, zemat urte ziak martxan ja? Ba, 87 87 ja. Jope. Aurten 18 garrena. 18 urte hurrena, bai, nire esango nire jaio naukenetik, bueno, 2 urte nitxeskan. 2 urte, bai, beti horre onden nire jaio naukenetik. Eta, eharraekenak zein darra hartu iken, Joder. Hasieran zeuan ba, hola, proba bat izango ban bezala, eta guain... Nik ezagutze jatenetik gizton indarrazekak. Bai. Goatzen aukenetik. Azkenengo 15 urte hauetan gizton indarrazekak egia zen. Bai. Eta, hoi nola hasi guano, nola, baldakik zenek antolatu zilan, nola izan nituen hasiera horiek? Historia entzun da zegat. Vale. Behin baino gehiotan gaina. Eta, zoz berezia nahi zela egin, eta ja niun baiten nazio menituan, baina baina hemen triatloia zeuan ez egiten. Ja, ez gen baina bat bat okurritu ditakela hemen inberdio. Eta, bueno, itxasua bazekau, biziketan ibiltzeko tokian bazekau, eta zarauten... Eta korrika egiteko baita ere, eta nik uste piskat zoromo gana zituala, eta gero urteagin ikustek emezelak iztun indarra hartuik eta goraka. Ona. Eta hor, zautzen, zenba jende zio ja federatuta eta apuntatuta, ja? Hor kiston jendetza zaudete, ez da? Gu ekipuan, oantxe, WhatsAppeko grupoan mintzat, 165 bat hola bai. 165, lau, ja, Ona, bai, eta hor danetik engo zazte, ez da? Profesionalagoak, ezein profesionalak, gero jendiak iteikena bakarrik entrenatzeko. Bai, ni sartu nituanen, igual ni gaztiena. Eta hoain... Veteranoa, Veteranoa ez, baina geota gazte gehiago, eta... Bai, jendiak zarauzko triatloia ikustiak batea gogua sartzea triatloia beha iteko, orduan taldian sartu du, eta dinamika hortan. Eta, adibidez, triatloian munduan hor, nola entrenatzen zuen? Zein deka entrenadori hau? Zenek gidatzei zuen nola egin? Zatigan, azkenean, hiru disiplina dituk, bata bestian atzetik antziak, baino etxekiat. Nola kudeatzen dezue? Zer... Igadibidez, gaur arte nola ibiliaiz entrenatzen? Nola ilistiaiz ondo gaurko egunia? Igerian, zekau ekipuan aukera, dano batea entrenatzeko Jon Unanuekin. Vale. Eta hori, igeriketako, apuntatzea aldin baizea horta bintzat, irentra hori da Jon Unanue, eta azte artea ostegunero, eta larun batetan bialtze iski, baina behaztek izaten, baina bai, larun batetan ebai, entrenamenduak igerikoak. Gero biziketan, hor ekipuan barruan sortzean grupetatxoak, eta beti... Bakoitzan maia antzekoak inibiltze izate, eta zuen grupituak inibilita hola. Bai. Eta gero korrika, ni bintzat, nire bolara. Ire kabuz ibiltzea. Eta gero, bakoitzak, jendia bere kabuz entrenatzen da, gero beste atzu, entrenadoriakin. Nire entrenadoria Jon Unanue. Vale. Eta beak esateik ikena, Amen. Eta nola kudeatzei, zezatik adibidez, nola indek azkenengo hilabetea, azkenean zekiat danak egun baten hirurak iteituken, o astelena, aste azken ostegun igeri, eta gero aste arte betzekian nola kudeatzeko. Aste arte ostegun da larun bat, beti igeri. Beti igeri, hiru egun. Vale. Eta gero doblajiak iteixean egunak izatitu normalian, oixe, aste arte ostegun da larun bat. Igeriteken egunetan... Okorrika o bizikleta? Okorrika o bizikleta, bai. Vale, txandatzen ditzeaiz. Normalia, bai. Eta zein biardek, iona izenan gehiago entrenatu, o txarra izenan gehiago entrenatu, o zer esateik Unanue? Justu aurten bizikletan kaina gehiago ematen izek. Vale. Gero korrika hobeto itxi alizateko hankak eta hola. Vale. Baina bai, oixe. Ez hainbeste sufretzeko bizikleta gainean da ondo iristeko korrika egitea. Claro. Ze azkenian garrantzitsuek ondo iristia korrika egitea. Ez da, zeatik ni korrikalari hona alin baiz, baina hilda iristen baiz. Hortan erabakitzek, no? Ados. Eta adibidez, neguan, itxasuan sartze zate, o dana igerilekuan iten dezue? Neguan igerilekuan, ez da? Baixa, gorra, 12-13 gradu ziokenian itxasua, hor korrika ja, igeritia. Maia taldea ja zezate. Oain ja, belflazio gura.
Eta, ze egiten dezue? Maiatzaldean azte zatenean trajeakin da azte zate, o beti txaparrotan Bai, edo? trajeakin. Trajeakin. Kompetiture trajeakin ite jo, normalen. Lehiaketa gunean ateako trajeakin? Bai, Bestela ondoratu. Moztu iteaiz? Bestela ondoratu. Bai, Karo, gainea horre flotabilidad amatek ez da? Claro. Eta piztinan berez gehiago unditzez, no? Gehiago itxasua gatzakin pixka gehiago flotatzek ez da? Bai, laguntzeik, bai. Laguntzeik. Egia zan itxasuan askoz guztago, geri. Bai, Bai. Eta ike esan dekena, tokatzen bazaik egun batxarra, aize frantzesakin, hor dana... Hola xe tokatu ban, nire lehen urtean hola xe tokatu ban, da ura tragatzea. Hortik aurrea dana erraz, no? Bai, hortik aurrea. Ados. Hori baldak ikudeatzen ondo, Zara, hortik inoiz, ez? Vale, bai, aurrenin jokeola, gaur puntxu ikendu jok. Hola. Bai. Ondo, aiz. Venga, hoi kendu jok gaur puntu hori, eta listo. Vale, eta elikadura aldetikan, hoi nola kudeatzen dek? Hori ire kabuz, edo bakak norbait esatikena zer noiz eta nola jan? Aman kabuz. Aman kabuz? Aman gertuna barroa. Ondo elikatuta hoi orduan. Karrera egunetako bai, ekipu antzeka nutrizionista bat, eta... Tarek esateik nundik noa ibili. Urtian zehar ondo entrenatutako banak edo karreran ez jutia pikuta gaizki jatia digan, ez? Claro. Orduan, karrera egunetako bai, pixkat kontrolatuta. Eta, nola egiten dek egun hauetako da? Pasta jan, batata, hidrato pixkat, Oantxiten egin. arrautzak, baitare. Bai, ensalada de pasta, arrozana, mermela, estilla asko, Vale, eta urean. Ona, hidratatuta iritsi ez da? Hidratatuta iritsi bai. Vale. Eta, esan dekela mermeladak eta estillak eta gora azukrea ere bai emate jozue orduan, Bai. Estilla asko. Asko, Bai. Ona. Azukria, porque gero karrera egunian bertan te izema kilo kenduko izkian. Zenbat galtzeituko proba hortan? Proban bertan pare bat bai. Bare bat bai, Bai. Jaten jutea ize bai proban zehar? Bai. Bestela ez izisten, igual, Ez ez da? existen. Eta zenbat jatek adibidez proban zehar? Bojan baino gehiago gelak. Vale. Zea, gelak, hola ja glukosak eta... Horre gurtian nahi zauzko trialean guztira 11-12 gel bai. 11 gel bai, Ta bizikletan 3 boteia, 3 laure. Ze isotonikoa, Bai. Vale. Eta hori ere kudeatu inbiardek, ez da? Esatei ere bai kontu zibile berekela, segun tripak nola askaken, ba igual gelak ez da esikela ondo sartzen, eta lia bat izan. Nei honea etorrikutuken korrikalarik kontauta behintzat, ez da? Nik juiztu suertia izatea eta karrera egunetan mintzat tripak goaturez. Goaturez, señale Gehi ona. hankak izate ditu, baina. Señale ona. Tripak... La mejor digestión, la que no se nota, esatei, ez da? Ba, ona. Bueno, hemen, hau ingo jaunaek. Hau nola moztuko izan. Hori nola moztu de lanak emezera laukitxotan ebai. Vale? Hola moztuzak. Venga, eta gero hori beita nintzak eta listo. Beitu hau ingoiten adiknek, subaxua nahi dilat eta hau igual energia gehiagizekak. Eta hola segarriko eskilat. Eta gero ja, behin, ja gogortu dianian, gero kakakaka eskuak inpuskatuko ditugu eta listo. Baina, Laurak ez eskitek sartzen. Hau jani, berko jo. Zaigu, sartzen hau, sartaian. Alegin bat ingo jau? Bai. Venga, hau etzako. Heldu. Eltan sartzen. Bueno, hola, eta esan deuna, Suban jungo geha, kurruskari galditzeko. Vale, hau hola, Eta hor bat zeude momentu pare bat etxikiat oso emozionanti ditukena. Nik uste ditena bat, igeritetik ondartza iriste zatenian, hori momentu brutala, ez da? Niretzako hori izek, jazta guain azte karrera. Bai, no? Niretzako bai. Vale. Eta gero ere korrika, 3 buelta horiek herrian ziarrititu zuena, nik bentsat, gaina guapoak zatikan, bakoitzak bere hausuan eote gaituk. Ni adibidez hor rampla aldean eote naok, hortikan jendia pasatzekela, bakoitzak bere hausuan eotek. Ja baki bakoitzan une hongo. Oidek. Bueno, zue baki zuen, no? Bakoitzan une hongo. Eta gero horria, danok animatzen, gero herritarrak, pila bat animatzei zuen, ez da? Ez, egun hortan, norbait zenditzaiz. Bai, no? Esautu itesia jendiak, ez da? Vale. Ona. Venga, hor gehatzez egin gauza bakarra ja pigatzeko, tipulinaek. Tipulinakin, dana pikauta dakak. Bueno, sustarrak endu, zutoinak endu. Vale? Oso ondo, eta gero inberdiokenak, horrela, hemen gor puntxu bat eukitzeik, hori rekendu jok. Eta gero inberdiokenak, erditi moztu eta lendabiziko geruzak endu ingo jok, vale?
Vale, oide gorri borbera, hau borbera, ni hemen urdara espiko vuelta eta vuelta egiten geratuko nauk. Gero da, euskoakin. Aurrena erditi moztu, behituzak, Oide, gola moztek. Eta lehendabiziko geruzak endute jok, vale? Hori guain erraz behitzako jartzi jok, txak. Eta askazala jate aldituk. Egun hauetan, igual. Egun hauetan, igual. Venga, nik entuko jatau moztuzak ere bai laukitxotan, vale? Venga, eta horri behitu, ja, hor pasta botatzia bestik ez zaigu falta. Gainera hemen guantxe iragatziko tela hau. Hemendik ateako deu. Oso ondo. Urdara espikoa vuelta eta vuelta iten geldituko naiz. Eta ingo deuna da beste reportai bat ikustea jungo baituk, bale? Vale. Hau mentxe. Jungo gea honekin nutrizio zentrura. Eta esango igue, vitamina C garrantzitsua dan gure gorputzian eta nundik harrapatu aldeu. Oazen bertara eta guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, naia naz, Durangoko honekin nutrizioa zentrotik, eta gaur C vitaminari buruz hitz egingo dugu, eta ikusiko dugu zelan garrantzitsua da C vitamina duen elikagaiak hartzea, eta batez ere, udan hartzeak duen garrantziaz be hitz egingo dugu. Etorri gurekin. C vitamina sartuko litzateke mikronutrienten taldean eta zehazki vitaminen taldean. Garrantzitsua da, C vitamina esentzial bat da, horrek esan gure dauena da, gure gorputzak ez dauela berez naturalmente sintetizatzen eta kanpotik hartu behar dauela. Orduan oso garrantzitsua da, zelulen estres oksidatiboan laguntzen du, nekea ere murrizten du, burdinaren xurgapenean laguntzen da, orduan askotan igual anemiak asko goten dienean eta garrantzitsua da C vitaminaren kopuru egokia hartzea eta burdinaren abebai, ez? Baina xurgatzen laguntzen dagoelako, horretarako ere garrantzitsua da. Infekzioen aurka ere laguntzen digu, eta, hainbat onura ditu. Udan kontua da, eguzkiarekiko esposizioa handiagoa dela eta horrek eragiten dago estres oksidatibo bat. Orduan, C vitamina antioksidatzailea danez, laguntzen dago estres oksidatibo hori murrizten. Horrez gain, udan normalean, igual ez beti, baina normalean gehiago izerditzen dugu, eta izerdiarekin, gaz mineralak galtzeaz gain, nutrientak ere galtzen dira. Orduan, vitamina C-a ere, modu edo inbaten galtzen da, orduan hori ere hartzea interesgarria da. Eta gero, eguzkiaren kalteen aurka ere laguntzen dau, orduan, inoiz ez da aztu behar eguzkitako krema ematea eta esan izango horren ordezkoa, baina bai laguntzen dauela bebai horren gandik babesten. C vitaminan aberatzak dien elikagaiak hainbat die, ez? Normalean, asko esaten da, fruta zitrikoetan eta aurkitzen dela, eta kasu honetan, adibidez, laranjan, mandarinan, kiwian, marrubietan, barazkietan adibidez, pipergorria C vitaminan oso aberatza da, brokolia bebai, ziazerbak bebai, eta gero, egia da, belar mota honik, perresila, silantroa, eta bebai oso aberatzak diela C vitaminan. Kontua zein da, claro, igual oso zaila dela kopuru altuan hartzea, olako motako perresila normalan erabiltzen dugu kondimentatzeko. Orduan ez dugu hartzen kopuru altuan, kontua da kozinatzea, kitzen dauena dela vitamina hidrosolugarri honen kopurua murriztea. Orduan, gordinik hartzen baldin baditugu elikagaiak interesgarria izango da bere C vitaminaren kopurua. Honeitaz gainean, anabe bai izango litzateke C vitaminan aberatza dan fruta bat. Normalean fruta eta barazkien gunean hartu beharreko gomendioa izaten da 5 errazio, hau da. 5 errazio horietatik gomendatzen da 2 izatea barazkiak eta 3 frutak. Eta 3 fruta horietatik bat zitrikoa baldin bada, ondo gongo litzateke. Egia da, garaian garaikoa konsumitzea idealizatzen dela, orduan, garaian garaiko horretatik behintzat 3 fruta horietako bat izaten baldin bada zitrikoa edo C vitaminan aberatzaua, primeran. Eta gero, 2 barazki konsumatu behar dienez, bat bazkaltzeko eta beste bat afaltzeko, horietatik bat gordina baldin bada, da entxalada formatuan jaten baldin badugu, eta barazki gordinak sartu, adibidez izan behin pipergorria gordinik, edo ziazerba gordinik, horrelako elikagaiak, edo brokolia aldente behintzat, horbe bai C vitamina aportea onditzen egongo ginake gure dietara. Orokorrean ez badau patologiarik ez da gomendatzen C vitaminarekin suplementatzea. Kontu da, dieta egoki bat aurrera eramaten baldin badugu eta bizitza estilo egoki bat aurrera eramaten baldin badugu, C vitaminaren kopurua kubriruta joango litzateke. Baina batzuetan badaude patologia batzuk, edo hemorragiak, edo barazki eta frutarik jaten ez dauen pertsona baten, edo pertsona erretzaile baten, edo igual xurgapena txikinagoa dela, eta kasu horreitan, igual medikoa gomendatuta, bai egonalko sala gomendatuta, C vitamina suplementoa hartzea, baina orokorrean ez da gomendatzen.
Bueno, Joseba, espero dut C vitaminaren gomendio honeik interesgarriak izatea, eta badakizu hurrengo baten ben nun gauzen, Durangoko Honekin Nutrizioa zentroan. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Hau, panaia eta mi esker zure aholkuan gatik. Egia esan, zuekin beti ikasten gaude eta horrela jarraituko dugu. Urrenare zure saiongo gea entzuteko, edo zuen zai. Besarka da handi bat eta gurian jarraitu behar dugu. Hemen, atea etena da ja urdai azpikoa, ikusi zu nola gelditu dan. Hoi, kurruskari ongoa gero. Zeratik hauen, ez da hain kurruskari, zagontxe atea eta beruan, emateu ez ziokela gorra. Baina ostutzeken niela gorra gelditzek. Inberetena nik ogi hauek moztu, eta ere bai kurruskari batzukin, pikatoste batzuk, eta ikin bihartek honea, arrautza bota, bularra bota, eta pasta hemen dago una gotzare bai, ja zeituan motoko zio barroa. Eta ni saltza iten hasiko naiz. Saltza iteko, hemen dazkau zerbak, hor dakau abakatia, lima, jogurra eta martorria. Bale, ingotena da, sartaitxoa martxan jarri, sigortzeko ogitxuak. Bale, hau listo, eta martxantzeko hau ja. Bueno, basiok ere bai, triatloi txiki, ez da? Gaztetxontzako itekena. Bai. Hoi noiz itendek? Ikasturte hasieran umiantzako, ikasturte hasieran eskola kiroletan zartzek. Playeruak eta zazkian eta bezala xe, umiak ikasten juteko zelan triatloia, edadian arabera, geixio gutxixo. Zemat urte txokin hastituko hori ja? Osea, ja, sortzi batzi urte, osea, sei urte txokin ja? Inguru hortatik, LH bost arte hola, eskola kirolak. Eskola kirolak zoken bitartian hori itei orduan. Eta hau zentzuk ibiltze zeateo, zein ibiltzek hori kudeatzen eta hori dana aurrera maten? Zauzko triatloi elkartia. Bai, ez da? Izan dialden, egun da irurogei bat gaitukela, egun hortan, egun da irurogei ez behitu, egun da hogei bat, hori zan gaitu. Eta, jendea, ze asko pikatzen dek, egia zan, triatloia eta olako lasteketa baituk norbea ire kontra izan beharrik. Ikizaten bezala, hor, karrera bat egon goe, baina ire denboa hobetzea goa, ez da, azken nian. Eta hori hobetzen behar, igualdik zazpigarren o amazazpigarren geldio, ez da? Jo, egiak pike asko ideala ekipuan bertan. Bale, pike xano hori, ez da? Bai, zauzkoan artean da hor, bai. Baina ni egia esan, nauk oso nere buruan kontra jutekoa. Ba, ez da? Eta hori nola esplikatzen jozu egun miai? Porque azkenean gaur egun egia erakuste ziutek dana bestian kontrakela, ez da? Baina umiak etortzian, nahi guztu piztinan tokatzeak, utero, eta umiak inpixat berotu, eta esan agundo pasatzeko, Ez jokatzea baizik eta jolastea gutxatea, ez da? Ondo. Tenehoria, bazeko? Bai, tenehoria dakak hemen. Oide, behituzak hori dakakitia moztu eta laukitxotanin, o bestela, tenehoriakin hola eusten deok, eta oi askoan aztea izola ja pusketatxoak ateatzen. Eta ja pusketatxo hauek gero ja, hola juteiz, eta berta botatzen juteiz, bale? Venga, hoi ire kontu, hau kanpora, hau behotu ju, hogitak ebaz estibarroa, eta horrela, xe. Bueno, eta iza ustara izan da, trilateta izan da, surfea eta ite aldeak, oskeita emate aldeok edo, Eskeita, txikitan nahiko engean, utan da, nahiko hostiartu dago. Bai, no? Gorraek eskeita, Bai. Bat izatzitxan boxeua bezain gorraekela. Niko hain ikuste xiatzen, dana ematen ezateat, bueno. Hor lurra eroitzeiz da, kanga, beti kanga, Hor golpe suabeik etziok, ez? Ez, baina surfa, bai. Surfa eta bai. Eta gero korrika eta bisileta eta hori beti errepidian, guztai zein mendialdian ebai entrenatzeko eta onungo esatzen de gehiena. Oso mendizalea. Bai, Txikitatik gero esango ean, ni uste hasieran kartera baino lehenuan mendian hazin toala biziletan. Bai, no? Aitai montan bekak endu eta mendira. Eta gero basekiate bai, elurretan da ibiltzea izela, ibili izan nahi, pintzat hauen dikan jute izen, oain ez lesionatzeko zeizen nion beste guten, edo... Txikitatik jaka aldea jun, eta txikitan hasiera baten eskiatzen... Azkunea o kandatxura gote ditzan? Bita. Bita, vale. Bueno, hasieran sonportea. Vale. Eski de fondo itea. Vale. Akeo ikusin jendia esnobeko tablakin da zenin. Esnobo astunea, no? Nik hori probatu berdean. Eta, bai, astunea, formigalea, kandantxurare, bai. Ados. Eta guandi jarraitzen dego orduan? Elurretak jute? Neguan oain digan lasei xamar entrenatzen egin epoka hortan, gustatzea eguk. Eskiantza gutia bai. Eta, gio guain, zautzeko triatloia bukatzen dek,
Ja hor bukatzen dut denboralia triatloiana, o baten bat gehiago gehatzez egiteko? Nere buruan ja hortxe bukatu. Nire buruan hortxe bukatzen. Baina gero, Lekeitio, Donosti, onditzeko triatloia, pixka, temporada luzera puntua Eta egiteituko lege bai. Bai. Vale. Eta, adibidez Lekeitiokoa zerek, hain handila ezautzekoa eselakoa? Lekeitiokoa esprina eta Donostikoa olimpikoa. Vale. Eta, segute zaiko beto, esprina o olimpikoa? Niken iguala galdetzen den euroi. Hemendik ganet egitzen dan. Ez, Ez. Esprinetan, ondo zio, porque igerian ez diat denbora asko galtzen. Orduan, geho mutura zarteko ondo. Ja. Eta jalfetan, denboa geixo galte itigeri, baina gero korrika... Baina gero rekuperatu ite jende. Rekuperatzeko ere aukera maziak. Orduan, guztua bitan. Erdi eta erdi. Hemen inberditenaek, guain, ziazerba bota. Hoi, ikusi da, eta biuna da onda goxatzeko. Oso biuna da. Ingo deuna da baina, espinakak sartu, inberdeuna da. Lima sartu, jogurra, martorria, eta birringailua sartuko jota dana. Birrinduko dugu, olillo botako dugu, eta ligatu ingo dugu pixkat. Hartuko etena da mendikan hause. Hor nola bil? Hau, bale. Balekua, ez da? Bai. Bale, haure, bale zeskau, oso ondo, eta guen ningo ekenaek, bizak hauek, nahiko gortituk, nabek, ditu pixka gehiago garbituko jo hau, horrela xe, eta hemen ningo ekenaek lamanakin, lamana sartze jo gorra, eta krak, eta pusketetan ite dana laukitxotan, eta honea gehitzen deko, bale? Bale, oso ondo, ezin hobe. Bale, eta bale, esan dako hemen, lima, zukua, martorria eta birrindu. Eta jai gure entxalada bukaututa, gau. Eharra indiko gorkoene bai. Entxalada hoi da, kirola itekua. Bueno, Jokin, da leheno galdetu ja denbora hobetu inberdekela, ez da? Zan dira postuana ez tekela engarrantzitza, baina ja hemen gaudela galdetu ingo jati. Zer barren postuan iritsitzen azkenengo triatloian? Nik uste zamakitela 2 urte, 40. postua... Hortxe? 2 urte segidan, bai, 40. postua. Eta zauztarretatik hor beste rankin baziok, ez da? Bai. Aurreko urten lehenengo, hain dela bigarren... Osea, hori zinturo ja mantendu inbiardek, ez da? Ezin dilek endu, ez da? Ba, hori... Gure ekipoan, igual ekipoan bertan ezain beste, porque nik uste dekela tema tabu bezala. Baina kanpotik asko komentatzeken gauzak. Bai, Hau gaude lehenengo zazterra, eta bai. Esan diaten bezala, neri aitea jun... Baina, a ber, uste nire objektibo bat eukiko ere, bai, ez da? Berrogei horietatik jetxin biharko, pixkat, ez da? Bai. Albaldi ma lehenengo iritsire. Hori nahi ninentun. Hori nahi ninentun, ondo. Bueno, launak, hemen txe, betu martorriare puntxak sartuko ditu duta txortenak ez, horrela xe, jogurrare bai botako dugu bertara, eta esan dakoa, horren ingotena da birrindu, eta behin birrindu eta kartenian, olio pixkatekin aberaztu, eta gehitu, eta ligatu. Bueno, hemen, gatzare bai bota bertzi hau, amaila hundu berko joko jotan entxala egiten da, hola, lamanak pixkat, ez da? Baina ikusiko da ez utziko, Ingabe gelditzen, Epoka hontan jazten baten zala gango nizkin, pastanak, karrera horretik. Zer jate gehitu gehiago, pastanak, arrozanak, ozein jate ditu gehienak? Ni beti pasta zalia gehiago izan, baina arrozare guztua. Eta lekaleena, hola, lente jakin da, babarrunakin da, hola? Nei, lente jaketa. Hori, kutsarakin da txoizo muturrakin, bai, no? Orduan, bai. Txoizo muturrakin, bai, no? Indiu, alinua, berezila. Alinu honekin, tostada bate harra egalko genunin, Bueno, dena listo zekau. Beizak, inbelekenaek, ja, pasta horrea bota. Eta ingo ekena dego, goiara hundi honekin, eta beste goiara txonekin, dena naztu jakorra, bale? Venga, hau bire kontu, dena naztu, eta bani joa, plateran bila, platera aratzeko. Hemen txegarriko degola, razio egar bat. Sartuko aluan hemen ire razioa, hoik bol hori dana jango guan. Nik usto jango nian, Bai, ez jango, asita bukau. Igual entra hori esan, jaso zen, nik hau gusto. Bueno, erdila botako zio honea, bale? Netzako bezalako razio bat ingo genian. Eta hori zangoan plater bakarra, Ez da lehen abizi pikatu, gero hau jan, da gero xerra patatakin, ez. Haudek, plato uniko esateana. Karri honea, bale? Eitu zen txala
kolore du nahi diun. Behizak urda, espiko aiagota jokonea. Bai. Ezin hobe. Vale, adibidez. Hortxe, egarki. Vale, gero, goiara bat hartu. Hemen alinua. Egarra ez da. Zergin alinatzekin normalian? Gatza eta oliuakin, o maionesa uste je, ose? Gatza eta olioa egin da, olioa aldan gutxina. Aldan gutxina? Hola goteko, ez da? Fin-fine goteko, ez da? Bueno, hemen, guain, kurruskari jagotako ditugu gainetikan. Eta... Azteko eta behin, eskarrik asko etortzeatikan. Hore bati hemen izatea. Eta larun batian, nahi nahitzan, miniketzak hartu, bizilizan ez hori meta iritsi berdeketa, Eta, a ber, zautzeko nena inberde bai, eta geho, danetan honen naiten bai, berri otorri honea gure ikuskatzea. Torri gaitu. Agur laguna. Ale, aio. Larun bat arte, zautzan, triatloia.